Aurren gunera ere hurbildu gara, eta hemen topatu dugu lagun bat, zure izena? Mikel. Mikel, nongoa zara? Iruñakoa. Eta norekin etorri zara aurren txokora? Nire... Aindatxo? Amatxo? Ez. Aiekin? Egi, osabarekin. Osabarekin. Eta zer egin behar duzu orain? Jolastu diskoak rekin. Ederki, ba, disfrutatu eta ikusiko gara, bai? Bai. Gero arte. Agur. Hemen txe hurbildu gara aurren gunera berriz ere, eta hainbat gurasorekin topatu gara, eta haien artean bi jator topatu ditugu elkarrizketatxo bat egiteko. Zuen izena? Ainoa. Eta Mitxel. Bueno, kontaigu zuen, lehenengo eguna alda ona hurbiltzen zaretena. Bai, eta azkeneko orduan, torri gara, 8:30 eta daramago hemen 20 minutu esperun. Badakigun bezala, San Ferminetan beti asko itxoin behar izaten da, ez da? Asko? Itxoin behar izaten da. Bai, bai, bereziki hemen badaudelako ba, txiki pilo, ume pilo eta alerro luzea, bai. Eta zuek bertakoak zarete, Iruñakoak edo kanpotik etorri zarete? Atarrabiatik, gatoz. Atarrabiatik, eta pixka zein izaten da zuen plana San Ferminetan? Denetarik, ez? Egiten dugu ba... aurrekin, erraldoiak, ona, eta gero ere gordetzen ditugu bizpairu egun ba, parranda pixkot egiteko. Eta zuretako zer da San Ferminetatik gehien gustatzen zaizuna? Ba, nik ez nuke geldituko gauza batekin, badaude gauza pilo, eta haiekin erraldoietara joatea polita da, baina kuadriarekin amarretako hartzera eta niretako oso berezia da txupinazo ikustea. Baina plazan, udaletxeko plazan. Orduan, udaletxeko plazara joaten zarete txupinazoa ikustera? Urtero, urtero sartzen naiz txupinazoa ikustera. Eta, bueno, gero oso berezia da niretako zazpian, zezen plazan, ba, zaldiak ateratzen diren momentuan. Orduan, horiek dira agian berezienak. Eta zuretako San Ferminetako momentu bereziena? Ba, gosaria, seiko gosaria, kuadrilarekin eta elkartzen gara. Eta gero ba erraldoieko momentuare bai, oso polita izaten da. Bueno, ba, animo familia, disfrutatu San Ferminetaz eta mila esker, gero arte. Eskerrik asko, ongi pasa. Agur. Hainbat jolas daude aurrendako eta horra jolasean dauden bitartean maiz egoten dira gurasoak itxoiten eta haietako bat hemen daukagu, zure izena? Kizkitza. Kaixo, Kizkitza, nondik zatozte? Astigarragatik. Bueno, eta lehenengo aldia da San Ferminetara etortzen zaretena? Ez, badira urte batzuk ja etortzen garela, bai. Eta gazte-gaztetan hasi zineten etortzen edo ja guraso bezala? Biak ikasketak ere hemen egin nituen eta bietatikan bi aukerak eduki ditut eta orain guraso bezala, baina bueno, nire momentutxoak ere hartzen ditut bestela, eh? Orduan esperientzia daukazu Iruñako hirian barrena, bai, eta? Bai, zer bai. Eta zer nahi gozu, San Fermin garaian edo lasai dagoenean? Bueno, nik uste dut momentua daudela, segun gauza desberdinak egiteko aukerak, momentu desberdinak eta San Ferminak nola ez disfrutatzeko aukera ona da. Eta San Ferminetatekan kanpo gaiantzeko urtean zehar ere etorri daiteke Iruñara, bai. Eta aurrekin zein da pixka badagoen eskaintza Iruñan San Ferminetan? Bueno, azteko erraldoiak eta burua handiak horiek egunero daude eta egunez... Bueno, dantzak direla, badaude hainbat gauza eta gero gaurko eguna, hemen egiten diren ekitaldiak, hori egunero egoten dira txontxongiloak, aukera ugari egoten dira eta bihar aurren eguna izanik, oraindik ere gauza gehiago. Orduan bihar aukera zabalago egongo da eta norekin etorri zara gaurko hontan txokonetara? Ba, txokonetara ni alabarekin eta amarekin. Ederki, orduan hiruak etorri zarete, hiru generazioak eta goxo hori da. Bai, ondo pasatzeko asmo. Eta gero suak ikustera geldituko zarete? Geldituko gera. Aguantatzen badugu behintzat bai. Bai, umeak aguantatzen badu garaia, nahiko berandu iruditzen zait, amaikak eta laurden umerentzat, baina bueno, aguantatu ezkero bai. Urtea mei bederen merezi du. Bai, pena merezi du, aldeguna ingo dugu aguantatzeko bai. Ederki, ba, mila esker eta disfrutatu San Ferminetan. Mila esker, berdin, ondo pasa. Aurrak disfrutatu alizateko beste batzuk lan eta lan ibili behar izaten dira, eta hemen bertako langile bat, zure izena? Alazne. Kaixo, Alazne, nondik zatoz? Ni Iruñatik.
Eta konta iguzu, lehenen urtea alda hemen monitore bezala zabiltzara? Bai, bai, lehenen urtea, bai. Eta zein da horren arteko esperientzia? Ba, oso ona. Txikiekin primeran pasatzen dut, oso zintzuak dira, eta gainera ba, txikienak dira, eta orduan, ni oso pozitzen dago. Beti egoten zara hementxe arearekin jolasean edo beste postuetatik ere ibiltzen zara? Ez, beti hemen egunero ni hemen egoten naiz, bai. Eta gutxi gora bera, ona etortzen diren aurrak zenbat urtekoak dira? Bi eta bost urtekoak dira, bai. Eta ze ordutegi daukazu hemen? Ba, irekitzen dago izeko 11ak terditan, izten da ordubitan, irekitzen dugu arratsaldeko 6etan eta izten dugu orain 9etan. Eta jendea Euskal Herrikoak hurbiltzen dira edo mundu guztikoak ikusten dituzu hemen? Mundu guztikoak. Gehiengoak dira euskaldunak eta iruñakoak, baino badaude mundu guztikoak, bai. Orduan nabari da, San Fermiak oraindik ere atzerritar asko ekartzen dituela. Bai, asko bai. Eta festarako ere tartetxoren bat uzten duzue? Bai, baino gutxi, aurten oso gutxi. Aurten lan eta lan. Bai, bai, egunero lan eta orduan festa gutxi, bai. Bueno, espero dezagun udaz gero gozatu alizatea. Espero, bai, hori bai. Eta mila eskerra lazne. Ezer zuei. Gero arte. Agur. Eta hemen ditugu bi neska mutiko gazte dagoeneko ibili direna jolasten eta etxe aldera doaztenak nik uste zuen izenak? Julen. Zaioa. Bueno, konta iguzuen, nondik zatozte? Ah, Sarrigurenetik. Eta urtero etortzen alzarete hemen umen txokora? Bueno, bi urte ez dugu hemen egon. Bi urtez kanpoan egon zarete? Bai. Oporretan agian? Bai. Eta aurten Sanferminetarako gogotsu zine hodeten? Asko. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena Sanferminetatik? Jolasak? Bai. Eta zure kasuan? Zezentzuzkoa. Eta gero, orain zezentzuzkoa ikustera joango zarete? Bai. Eta entzierrora joaten alzarete goizean goiz? Ez, geuden lotan. Lotan egustora gogoten zarete, ez da? Bai. Eta txurroa jan aldituzu Sanfermin hauetan? Ez. Oraindik ez? Baina joango zenituzke gustora? Bai. Bai. Bueno, ba, disfrutatu Sanferminatek eta ikusiko gara, bai? Bai. Gero arte. Agur. Agur. Hola. Kaixo. Kaixo. Thank you.
Dagoeneko aurrekin egota gurasoekin egoteko aukera bikaina izan dugu eta haiekin gozatzekoa ere bai, ikusi duzuen bezala paiasoekin ibili gara eta aurren jolasetan ere bai arratsaldea pasa dugu. Eta orain agurtzeko ordua da, baina ez aztu oraindik ere zezen suskoa ikusteko dagoela. Beraz, gozatu eta azkeniko irudi hauekin uste zaituztegu. Ondo izan eta pozik bizi.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.